Kaixo, ongi etorriak azalera, Aiarlea komunikazio lehioak ekoizten duen bideo podcastera. Badakizue, astero, hemen, eguerdiro, aritzen garela eskualdeko egunerokotasunari buruz, saiatzen gara herri ekartzen, bueno, pilpilean dauden gaiak, eta aste honetan, bueno, Urduñako alkatearen txanda heldu da, Iker Santozil Esperti izango dugu gurekin, urte hasiari buruz hitz egiteko eta abian jarri dituzten zenbait proiekturi buruz aritzeko eta azken hilabeteetan hiria zipriztindu duten zenbait gai ere aterako dira eta horren ondoren izango dugu Tubacexeko ordezkari bat, ze gaur lanustea daukate, 2 orduko lanustea txanda bakoitzekiko, eta horri buruz ere mintzatuko gara. Eta ez gara gehiago luzatuko, egingo dugu etenalditxo txiki bat, eta Iker Santoziles Pérez izango dugu izpide. Eta esan bezala hemen daukago, Iker, zer moduz? Ondo. Bueno, lehenik eta behin gustatuko litzaidake, nire babesa adierazi nahi diet Tubur Reunidosoko langilei eta haien familiei, gure lehentasuna enplegua eta industria jarduera defendatzea da, eta horregatik udalaren aldetik beste administrazioarekin harreman estuan gaude goberaren bilakaera gertutik jarraitzeko. Bueno, ze bai, agian eskualdetik kanpo zaila da ulertzea, baina Tubor Reunidos, Tubacex, solako enpresa handietan gertatzen dena. Maderas de odio. Garrantzitsua da, eta azkenean modu pertsonalean ere eragiten dio udal taldeari, ez? Bai, agian Urduñan 100 pertsona lan egiten dute Tubacez, eta osatu Reunidosen, eta oso kezkatuta gaude. Bueno, eta hasiko gara apur bat planteatutako kontuekin. Urte hasieran gaude, baina badaituzue aurtengo aurrekontuak onartuak. Zer nabarmenduko zenuke planteamendu horren barruan, aintzat hartuta jendeak orokorrean hitz egin nahi duela, entzun nahi duela, zeintzuk diren inbertsioak eta bat. Bai, orain dela 2 aste uste dute onartu genuen aurrekontuak, ia 10 milioi euroko aurrekontua konsolidatuta. Eta, ni uste dut, gure lehentasuna izan da zerbitzu publikoak indartzea, ezta? Gizarte arloa sendotzea eta herriko ekonomia bultzatzea, ezta? Herritarren zaintza eta gizarte zerbitzuak funtsezko eremuak dira aurrekontuan, arreta eta laguntza jasotzen duten pertsonei lehentasuna emanez. Aurrekontuaren zati garrantzitsu bat baliatuko dugu eguneroko bizitza hobetzeko inbertsioetan, kale eta espazio publikoen obrak, irisgarritasuna eta udal ekipamenduaren obrak, eta gazteriari, kirolari eta kulturari sustendutako ekimen eta programak indartu ditugu aurrekontu honetan, ezta? Eta inbertsioak nabarmenak, nik uste dute bidaukagula, lehena agian Gernika plazako parkea berria aldatuko dugu, eta udaletxeko bulego batzuk egitea edo amaitzea. Baina, egia da lanean ari gara, datozen hilabetetan proiektu garrantzitsu bat aurrekontuetan sartzeko, eta proiektu hori igerilekuen proiektua da, ezta? Egin nahi duzue kredituen aldaketa bat, edo? Bai, habilitazio bat, ezta? Gure helburua da aurten lizitazioa egitea, eta horrela lanak ahalik eta azkarren hastea. Asmoa da instalazioa 2027ko udan martxan egotea. Eta zehazki zer egin nahi duzu edo zein da? Igereleku olimpikoa, igereleku lutikoa egitea. Eta Urduñan matematika politikoa ez da zaila edo erraza da ikuspegiaren arabera, orokorrean dago talde bat gehiengoak duena, eta gero beste oposizioko taldea, izan daitekela handiagoa edo txikiagoa, baina kasu honetan oposizioko talde bakarra dago, dela EH Bildu.
Eta, bueno, abstenitu ziren bozketan, argudiatuta ez duzuela eurek egindako proposamenik jaso aurrekontuetan. Nola baloratzen duzu Bueno, ni oposizioaren jarrera? errespetuz oso sartu dute H. Bilduren jarrera. Mm. Eta ulertzen dut oposizioak bere iritzia adieraztea, osea. Baina, bueno, nik bai esan nahi dut, guk hasieratik bueno, elkarrizketaren aldeko apostua egin dugu. Uste dut, lau, bost bilera egin genituen, bueno, hemen daukat datak, urtarrilaren 17an zirriborroa bidali genuen, bueno, aztertzeko aukera izan zezaten, eta ondoren, bueno, hainbat bilera egin genituen urtarrilaren 23an, 29an, otsailaren 2an eta 6an. E, geuk otsailaren 4an proposamenak jaso genituen, EH Bildu proposamenak, eta nik gustatu litzaidake, bueno, e, aldetik, osea, badago proposamenak eta enmiendak. Mhm. Proposamenak, bueno, ondo dago, baina lista de los deseos, ezta? Enmiendak, bueno, badira agian formalak. Geuk enmiendak jaso genituen osoko bilkura 2 minutu hasi baino lehen. Ez genituen denbora ez aztertzeko, baina batez ere baiezkoa emateko. Baina, bueno, egia da, proposamena guztiak, bueno, ezin direla zuzenean txertatu, bueno, arrazoi tekniko eta ekonomiko gatik, baina askotan ideia horiek kontuan hartzen dugu, bueno, urtean zehar. Pasan urtean, bebai berdina gertatu zen, beraiek proposamenak aurkeztu zuten, eta gero urtean zehar, bueno, batzuk sartu genituen aurrekontuan. Eta geure helburua ez da inor baztertzea, baizik Orduñaren interes orokorra lehenestea, ezta? Eta horregatik ateak irekita ditugu, bueno, etorkizunean eta ere lankidetzan jarraitzeko. Mhm. Eta Urduñan, bueno, eskualdeko leku gehiagotan gertatu da, baina bereziki Urduñan, bilakatu duzu hiria plato handi bat, ez? Telesaioak, filmak grabatzen dituzu, grabatzen dituzu hor, edo grabatzen dituzte ekoiztetxeek. Nolakoa da elkar bizitza hiritarren eta proiektu horien artean, ze batzutan, bueno, eten behar Mhm. da trafikoa ez dakit non, baina, bueno, beste alde batetik ere etortzen da jendea, Bai, eta no, interes ekonomikoa bai dago, eta inpaktu ekonomikoa. bai, zuen ez dakit nola. Geure valorazioa oso ona da. Batez ere, kasu askotan grabaketak Konpainia de Maria ikastetxeetan egiten direlako. Eta horrek asko errazten du elkar bizitza, ezta? Herritarren egunerakoan ia eragin ez duelako. Beraz, bueno, eragozpenak oso mugatuak dira. Nik uste dut 13, 14 pelikula ja egon dira Orduñan, eta bakarrik 5-6 aldiz kalean grabatu dute. Mhm, Beraz, bueno. Baina nik kontuan hartu behar da, batez ere, ekoizpen batek 2 edo 3 hilabete irauten badu, agian 300.000 euroko bueno, inguruko eragin zuzena duela Orduñan. Asko da. mhm, E, ostatuetan, jatetxeetan, edo tokiko zerbitzuetan, Eta bueno, horrek uste dute tokiko ekonomia indartzen duela. mhm. Mhm. Eta zera, sinema eta ikusentzunezko eta zarago, badago beste apustu bat, ez, Urduñaren udalaren Turismoa. aldetik, dela turismoa. Egon zarete fiturren, ez dakit zen moduz esperientzia hori, zer prestatu duzuen, zer egin nahi duzuen urte honetan, gehien bat, eraman zenuten, ez, zikloturismoa bultzatzeko Bai, proiektua. bigarren aldiz joan gara Fiturrera, 2024an joan ginen lehen aldiz, agian hori zen ideia generala bat, orokorra, Orduña, aurkeztea, eta orain joan gara agian ideia konkretuarekin, ezta? Eta hori izan da zikloturismorako, bueno, atari gisa aurkeztea, ezta? Bueno, zu esan duen bezala, turismoa udalaren ardatze estrategikoa da, guretzat, beti ere jasangarritasuna eta herritarriko oreka kontuan hartuta. Bueno, eta oso harro gaude horretaz, eta bebai pasadan urtean nazioarteko
foroetan presente egoteak gure turismo, bueno, zabaltzen laguntzen du, ezta? Bebai beste, beste mm, sari bat baratu zen, oniko besturiz Billates saria, pasadan urtean, eta, bueno, ez da izendapen hutsa, uste dute, nazioarteko aitortza da gure eredua indartzen duena, gure ondarea, natura eta komunitatearen balioa nabarmentzen duena eta etorkizuneriko bidaigarritasuna bermatzen duena, ezta? Eta oso pozik gauz, gure helburua argi da, kalitatezko eta jasangarriko turismoa sustatzea. Mhm. Eta urte hasieran egon dira proba batzuk, ez, Urduñan, bueno, hemen Mariluz Adoikotxeak urte luzeko borroka egin du. NASA eta trenaren arteko Mhm. distantzia hori murrizteko, jakina ez da udalaren eskumena, baina ez dakit zuek zerbait dakizuen edo zerbait heldu zaizuen horri buruz. Bueno, guk une honetan ez dugu egunaratze ofiziala berri jaso. Badakigu zer egingo den, badakigu lanak fase teknikoan daudela, baina, bueno, zu esan duen bezala, udalaren aldetik jarraipen estua egiten ari gara proiektua ahalik eta azkarren gauzatu dadin. Maria Luisa Goikoetxea ia 10 urte darama borrokatzen eta, bueno, ja pausu handia eman da berri honekin. Mhm. Eta hitzarmen bat sinatu duzu Eusko Jaurlaritzarekin, gazteen emantzipazioa sustatzeko, bultzatzeko landa eremuan, zertan datza egitasmo hori? Mhm. Bueno, zehazki egitasmo hori laguntza eta orientazio pertsonalizatuta ematen die gaztei, ezta? Etxe bizitza aukerak aztertzen eta enplegu edo ekintzaile proiektuetan laguntzen. Mhm. Baita, komunitatean integratzeko eta baliabideak ezagutzeko bitartekoak eskaintzen ere. Orain, fasea gazteriaren teknika bat, oferta bat egingo dugu. Nik uste dute hurrengo astean martxoan segurazki. Eta gero abuztuan edo udan zehar ofizina bat irekiko ditugu, gazteok egoteko. Mhm. Eta bueno, hau ja, gai hau apur bat da, ez dakit nola esan, apur bat anekdotikoa edo folklorikoa, baina, klaro, eragina izan du Urduñan, ez? Esan dugu Urduñako monja klaratarren ausia, etxegabetzea, artea lapurtzea leporatu izatea, eta bueno, Urduña nolabait jarri dute hor edabidetan, Guardia Zibila egon da komentuan, eta bar, nola bizi izan duzue Urduñan, hiritar eta udalkide moduan, nahiko, ematen du, ez dakit, Berlangaren filme baten argudioa, edo ez dakit. Bueno, nik uste dute hasieratik argi izan dut gai honetan inguruan ez nuela adierazpen publikoak egingo. 2 urte hauetan horri eutsi diot eta horrela jarraituko dut. Uste dute gai hau esparru pribatuen eta judizialen kogetzen da eta udalak ez du eskumenik horretan esku hartzeko. Ez dituzu eskuak harrapatu nahi. Ez nahi dut. Bueno, bukatzeko. Otson maioen prestaketan zaudete, duela gutxi oker ez banabil, ireki dituzue zenbait bide jaiei begira, kartela egiten, eta bar. Zer aurreratu dezakezu aurtengo planteamenduari? Dagoeneko hasi gara, zu esan duen bezala, otsomaioak prestatzen eta aurten maiatzaren 7an hasiko dira, 17 arte. Eta agian hori da berrikuntza txikia, ezta? Ostegun batean hasiera izango dela. Horrek aukera ematen digu, programazio hobeto antolatzeko eta jai giroa egun gehiagotan zabaltzeko. Eta gainera parte hartzea sustatu nahi dugu eta horregatik zabalik dago jada pregonero eta txupinero aurkeratzeko epea eta bai kartel lehiaketa. Baina hori da agian berrikuntza hori da, osteguna hasiko garela eta gero kontzertuak eta dana festeako komisioa aukeratuko du. Rengo hilabetetan.
Orduan, aurtengo zuzeneko emisioa egin beharko dugu ostegun batean, Ostegunean. ez? Bai, hori da. Oso ondo. Eh, bueno, Iker, mil esker etortzeagatik, mil esker gure galderei erantzuteagatik. Laster ziurrenik berriro emango izan matraka. Ez dakit Matraka, jaiak matraka baino ez. lehen, ez dakit jaia baino lehen, baina bueno, agian jaiei buruz ere aritzeko aukera izango du. Esan dakoa, mil esker eta laster arte. Eskerrik asko zuei. Eta, bueno, Ikerrekin amaitu ostean, sartuko gara, bakizu eta males eskualdea lan gatazken zurrunbiloan dagoela sartuta, tubos, madres de iodio, hurrengo astean izango ditugu beste gonbidatu batzuk, ziurrenik honi beste gatazka batzuei buruz hitz egiteko, baina gaurkoan Tubacexeko hiru sindikatuk deitu dituzte lan usteak, eta, bueno, horri buruz mintzatuko gara ordezkari batekin. Eta iragarri bezala, tamalez beste lan gatazka bati buruz mintzatu behar gara orain. Zorionez, nolabait esatearren, ez dauka beste Madres de Iodioko edo Tubo Reunidoseko izaera hain bortitza, baina hala ere garrantzitsua da, bueno, testu inguruagatik eta dauden aurrekariei erreparatuta, ez? Orduan, Tubacexeko gaurko lanustari buruz mintzatuko gara, Endika Erretesekin, kaixo Endika, esan moduz? Kaixo, ondo. Labeko ordezkaria, ezta? Bai, Lanustearen dehitzaileetako bat. hori da. Eta hasteko, bi orduko lanusteak txanda bakoitzeko, ze moduz momentuz balorazioa? Ondo, jarraipena ia erabatekoa izaten ari da, enduta pues hori eventual batzuk edo, eta oso ondo, momentuz, pues orain kontzentrazioa egiten ari dira porterien atarietan, fabrikaren atarietan, eta bietan, paia murrion eta baina gilaudio, eta, bueno, momentuz ondo doa. Mhm. Eta, bueno, zeintzuk dira berriro kalera ateratzeko arrazoiak, ze lan aipatu dugu, ze badago testu inguru bat nahiko garratza zuen enpresan, 2021ko greba mugagabe luzea eta bortitza. Eta gaur, apur bat, déjà vu sentsazioa zegoen ataritan, ez? Baina Bai, egoera ez da bera. hori da, egoera ez da bat ere berdina. Azkenean, pues hori, hitzarmenaren negoziazio betean gaude, bueno, betean, egia esan blokeatuta dagoen negoziazio betean, baina, bueno, azkenean ezin dugu asko eta hortik gatoz, testu inguru horrekin atera gara kalera, ordutik ditugu adibidez soldatak izoztuta, eta orduan, pues hori, horrek ere eragina dauka oraingo negoziazioetan ere bai. Mhm. Zehazki, bueno, zein da egoera, oker ez banabil, duela urte bete baino gehiago hasi ziren negoziazioak lan Urtarrian hasi Mhm. ziren negoziazioek.
lan hitzarmen hobea lortzeko, baina ez da aurrera pausurik egin Ez, akordioa enpresa lortzeko. aldetik, pues azkenean, pues hori, sindikatu bakoitzak beren plataformak aurkeztu zituzten, eta zuzendaritzaren aldetik ikusi egin dena da, pues hori, aurretik atera zuen beraien plataforma edo proposamena, bueno, astakeria hutsa, eta joan dira, pues, gauzak alde batera uzten, baina oraindik ere proposatzen dutena, beraiek proposatzen dutena, momentuan hitzarmenean idatzita daukaguna baino okerragoa da. Orduan, horrekin gaude. Urtarriletik, 2025ko urtarriletik hasi diren negoziazio batzuk, eta ondorioz ja, beste urte bete gehiago daukaguna soldata izoztuta ere bai. Orduan, bidegabekeria da horren beste luzatzea negoziazioa langileentzat, eta gainera, pues, hori iristeko ona eta blokeatuta egoteko ez dutelako gehiago eman nahi esaten dute. Orduan, behintzat gure sindikatuak esaten dituen edo jarrita dituen helburuetatik oso urrun daude beraien proposamenak, eta horrekin atera gara grebara eta paroetara. Aipatzearren, pizka txuleta daukate ez hasteko bat ere ez, baina pues, esaten duguna, erosa almena berreskuratzea, ze hori oso garrantzitsua da, izoztuta daukagu 2021 batetik soldata, izan dugun KPI-aren igoera izugarriarekin, kontutan hartuta, eta horretan gaude. Lanaldia murrizteko helburua daukagu ere bai, kontutan hartu behar da, beste 5 urte hauetan, 2025 arte izan dugu jardunaldi igoera bat, bere garaian sinatu zen akordioaren gatik, baimenak arautu behar direla, enplegu bermea ziurtatu behar da, ze gero eta gutxiago gara hitzarmen barruan gauden langileok, eta enplegua zerbait ezinbestekoa da, enplegua bermatzea ezinbestekoa da gaur egune aurrera egiteko enpresa moduan ere bai. Gero, balio aniztasuna, hau mugikortasunarekin zerikusia dauka, mugikortasun itzela flexibilitatea horre izugarria aplikatzen ari da enpresa, eta hori arautzea nahi dugu eta mugatzea. Eta honekin batera ere titulartasunak eta hori sustapenak ere areagotzea, pues beste aurreko puntuarekin ere erlazioa daukana, eta pues ez daukagula inongo sustapenik gaur egun postuen artean, eta bueno, pixka bat hori da Mhm. laburpena eskematikoki. Eta gaurko lanuzteetara heltzeko, egin duzue sindikatuok, egin dituzue lanketa batzuk, ez? 2021 bateko greba izugarri gogorra izan zen, eta bueno, arrakalak daude sindikatuen artean, eta bueno, baina egin zenuten pasaren astean, oker ez banabil, edo duela bi aste, bilera bat, ez? Bilera ireki bat, apur bat langileekin jorratzeko, Batzar orokorra, bai, bai, ja bete izango da, bai. egin zela, bueno, 3 aste. Eta bai, azkenan lortu zen, kontutan hartu behar da batzar orokorrik ez genuela izan langile ona greba guztian zehar. Beraz, nire ustez eta nire sindikatuaren ustez aurrera pauso handia da, non batzar orokor bat egitea, non langile orok planteatu dezake nahi duena, eta entzun dezakete sindikatu orok eskaintzen dituzten gauzak eta proposatzen dituztenak. Eta hortik, pues, hori aurrera eraman zen, pues, blokeoa, ez, negoziazioaren blokeo horri aurre egiteko, ere bai, eta, bueno, pues, hor ikusi ziren gogoak, eta nondik zebiltzan pixka bat langileen nahiak, eta ardurak, eta kezkak. Eta horri buelta bat emanez, pues, beste negoziazioaren bilera bat egin zen zuzendaritzarekin, eta hortik ja ikusita, ez zegoela gehiago ematerik enpresak zuzendaritzak ez zuela emango gehiagorik, ba, orduan ba, ja hasi ziren mugimenduak mobilizazioak egiteko, eta ea nondik norakoak, eta hauek ditugu lehenengo mobilizazioak eta paroak. Mhm. Eta gaurko emaitzak ikusita, ez, esaten duzuenagatik, ba, jarraipen nahiko zabala, gutxienez hasierako bi txandetan, eta ez dago susmorik hori aldatuko denik gauez. Urrats gehiago egiteko ideia daukazu eia mai gainean, edo eztabaidatu behar duzu.
Hombre, hemen azkenean kontutan hartu behar da, gaurko paroak gehien bat izan daitezkela ikusteko non dagoen plantillak hor negoziazio horietan parte hartuko duten sindikatuei eta komiteari babesa emateko bezala, ez? Orduan ikusita babes hori badaukagula eta guzti hori, ba, orduan ikusi beharko da, horrek indarra ematen dizu eta ikusi beharko da zuzendaritzak ere zer ikusten duen paro hauekin eta benetan interpelatua sentitzen den eta aurrean pausoak emateko prest dagoen. Ze hor dago azkenean kakoa. Nik uste dute plantillakoa dakiela zer nahi duen eta gogoz dagoela eta zuzendaritza izan beharko da pausuak eman beharko dituena eta buelta bat eman guztioni ze planteatzen ari direna ez da iristen, ez da orain sinatuta daukagun hitzarmenaren idatzita dagoenari. Beraz, Eta azkenik eta amaitzeko, uste duzue zuzendaritzak asmoa duela hori aldatzeko, edo nolabait gatazkara heldu beharko zaretela, edo estrategia bat da apur bat luzatzeko, nola ikusten duzu bueno, zuzendaritzak asuntoa? hau hasiera bat da, esaten genuena, zuzendaritzaren mugimenduaren zain gaude, eta mugitu beharko dela argi daukagu. Azkenan beraiek ere esan gute azkenengo eskaintza dela, hori horrelakoak entzun genituen ere greban zehar, greban egon ginenean 2021 batean, eta azkenean pues, behartu genituen ere langileok behartu genituen beste aurrera pausu bat emateko eta beste pausu bat emateko. Orduan kasu honetan ere uste dugu hau dela bidea, presioa egiteko bidea eta langileria aktibatuta izateko bidea ere bai. Oso, no? Bueno, orduan, aukera dago, berriro, lantegietako atarietan ikusteko. Aukera dago. Bai. Aukera dago orain ere, beraien estrategiak lantzen ari dira, esaten ari dira lanik ez dagoela eta bar. Baina, bueno, badakigu beraiek daukatela hori mugitzeko kakoa eta gitza orduan beraien estrategia ere mailan jarri dute eta pues gurearekin jarraitu beharko dugu. Ikusiko dugu noraino mugituko ditugu. Ondo, ba, esan behar dut, espero dugula zuek elkarrizketatzeko beharrik ez egotea, etorkizunean, Dugu. ze orokorrean ez da gauza honen ondorioz, baina egia da, bueno, ba, borrokak aurrera egiteko beharra badu, ba, bueno, ba, nola ez, egingo dugula jarraipena eta berriro dituko zaituztegula. Ados. Orduan, mil esker etortzeagatik, gainera harrapatu zaitugu lan Zuei. apur bat izan da apur bat lapurreta eta baiketa, orduan Bai. eskerrik asko etortzeagatik. Bueno, eta amaitzeko elkartasun guztia Maderas de Llodio eta Tubos Reunidoseko langilei eta eutsi goiari. Bai, ez dut beste aukerari duten. Ba, mil esker handika, mil esker gaur gurekin egon zareten hoi. Gogoratu, aiaraldea.euseko atariak ez duela izten, ez asteburuan, ez jaiegunetan, orduan. Gertatzen diren albisteen berri emango dugu bai, webunean zein gure sare sozialetan, eta hurrengo astean berriro hemen egongo gara, ziurrenik ba, tamalez lan gatazka batzuk jorratzen, eta nola ez, ba, eskualdeko udalen baten ba, albisteak jasotzen. Orduan, hurrengo ostegunera arte zaindu, eta hemen topatuko gaituzue.